Urola Garaiko energia plana. Energia kontsumo neurrigabea mundu hau itotzen ari da. Gure eskualdeak ere arazo bera du, eta honi aurre egiteko eskualdeko energia plana sortu da. Baina ezin da planik gauzatu zure laguntzari gabe. Eta nik, zer egin dezaket? LED argiek bonbila arruntek baina 10 aldiz energia gutxiago kontsumitzen dute, eta 500 aldiz gehiago irauten dute. Zenbat aldiz uzten ditugu erabiltzen ez ditugun argiak piztuta? Mugikorra gau osoan zehar kargatzen uzten duen horietako alzara zu ere? Ordu pare batekin nahikoa da. Telebistaren edo pantailaren distira maila ertainera doitzen baduzu, energia kontsumoa 15% eta 20% artean aurreztuko duzu. Etxeko energia kontsumoaren 10% erabiltzen ez ditugun, baina standby egoeran uzten ditugun aparailuek sortzen dute. Neguan, ireki etxeko leihoak tenperatura igotzen den uneetan, umeltasuna joan dadin. Etxe umel bat berotzea zailagoa da etxe lehor bat berotzea baino. Lehortu arropa eguzkitan, lehorgailuarekin lehortu beharrean. Berogailua jaisten dugun gradu bakoitzeko, energia kontsumoa 5% eta 8% artean gutxitzen da. Neguan, gomendagarriena 20 gradu dira. A energia etiketadun elektrogailuak erosi eta ez ireki hozkailua alperrik. Sartu hozkailuan izozkailutik ateratako elikagaiak kanpoan deskongelatu beharrean. Hozkailua hoztuko dute. Baliatu labeak duen berotasuna. Itzali labea jakiak prestatzen amaitu aurretik. Espreseltzearekin denbora eta energia aurreztuko dituzu. Ontzigarbigailua goraino beteta erabiliz gero, energia aurreztuko duzu. Erabili eskailerak igogailuaren ordez, energia aurreztu eta ariketa fisikoa egingo duzu. Eta orain arte, zer egin dugu? Argitu tailerrak, argindar kontsumoaren murrizketa sustatzea era erraz eta soil batean. Urola Garaian argi dugu. Eraginkortasunean eta aurrezkian oinarritutako kultura energetiko berria bultzatzea eta ahultasun energetikoa murriztea. Euronet 50-50. Energia arloan kontzientziazioa eta prestakuntza sustatzea, ahalik eta pertsona gehienen artean energia kultura berri baten balioak zabaltzeko. Udal teknikarientzako formakuntza. Kontsumo energetikoa txikiagotzea eta udal instalazioen eraginkortasun energetikoa hobetzea. Zu zara energia iturri honena. Urola Garaian argi dugu.